Bueno, kaixo, ongi etorri besten podcastera, Bizkaiko emakume sortzaileen topaketa, da best, hain zuzen ere, eta podcast berezi bat prestatzen ari gara, hainbatetan izango gaituzue hemen, gaur hementxe 3 lagun gaude, alde batetik Maria Rivero daukat ondoan, haupa Maria. Kaixo, danoi. Bestalde, Ane Lindane, haupa Ane. Kaixo! Hortxe ondoan bebai, eta ni neu itxaso paia 3 egungo gara hemen, tartetxu baten Bizkaiko emakume sortzaileen topaketei buruz hitz egiten. Argitzea, itxaso eta biok bagarela sortzaileak, emakumeak eta bizkaitarrak, baina baita ere kasu honetan egitasmo honen antolatzaileak edo zuzendariak edo koordinatzaileak, ez dakit zelan deitu. Saltxera nagusiak behar bada. Eta kasu honetan gaurko gonbidatu berezia Ane Lindane daukagu. Kaixo, ni ere bizkaitarra, sortzailea eta emakumea. Eta esnaldi mundiala dala, hori ere. Bai, sekula ere egin ezten movida bat egingo dugu. Eta gure ustez sortu behar dugun iruditegi berri honetan ezin ditugu erreplikatu lehen egiten ziren akatz berdinak, ez? Ezin ditugu eliteak sortu, ezin ditugu bazterrean daudenan bazterra gutxi, eta hori erronka potoloa da. Orduan, horregatik aurten esan genuen, iaz mainguruak egon ziren eta gero galderaren bat. Baina aurten esan dugu, publikoan dagoen jende hori, ezagutzen ez ditugun horiek, segurazki dituztela oso asko partekatzeko gurekin. Eta orduan jarri dugu ariketa kolektibo bi jarri ditugu mainguru bat, eta ariketa kolektibo bat, beste mainguru bat, eta ariketa kolektibo bat. Zetarako, hain zuzen ere horretarako. Entzuteko, entzunez ditugun horiek, edo guk programatu ez ditugun horiek. Bai, iaz izan ere, uste otorri gertatu zala, ez? Publiko artean bat zeudela sortzaile asko, esaten genuen, ze bitxia. Irutzen ze super guapa proposatzen duzuen hori. Izan ere, hori, ondo esan duzuenez, ongo gara bertan bertso potorrearekin, dala bertsolaritza eta despotorrea bakarrizketa humoristikoak estandapa nahazten dituen formula berri iraultzaile bat. Betianik hain gizonezkoena izan den esparru hori humorearena. Bi esparru ere, esan genezake. Bertsolaritzarena ere bai oso esparru maskulinizatua izan dela, apurtu du horrekin, apurtu dugu seriotasunarekin, apurtu dugu guztiarekin, eta potxolatik irtetzen zaigun egingo dugu, bertan, eta guk geuk egina. Espotorrea da, Raquel Torres eta biok dekogun umore ikuskizuna, eta umore ikuskizuna horretatik sortu genuen despotorropen mikrofono ireki bat. Eta mikrofono ireki hori umore gile berriak eta ez ezagunak topatzeko mikrofono ireki hau emakume eta genero disidenteentzat zuzenduta dago. Eta hori egin izan genuen Bilbon etzegoelako aurretik inolako mikrofono irekirik, baina eski Euskal Herria osoan etzegoen gurea bezalako horik. Madrilen eta baten bat badago, baina ez da oso ohikoa, eta karo, emakumeok humorean sarritan ez daukagu tokirik. Ez? Eta, tokia dekogunean, igual tokia atzaigu gustatzen, ez? Orduan, behar hori ikusi genuen, eta eske hori da bidea, zuk zeuk egizu, do it yourself. Punkiek beti irakasle dizkidute mobidak. Bai, orain punkiaren aipatzen duzula, gogoratzen dut iazko edizioan bakarrizketa egin zenuela eta asko gustatu zitzaigun, edo oso oihartzun handikoa izan zen Mauriziaren inguruan bota zenuen diskurtsoa, ez da? Hain zuzen esaten zuen, iruzurgiaren sindromea potxolatik pasatzen zuen. Totalmente, pasatzen zuen rirra, horrela pasatzen zuen iruzurgiaren sindromea. Maurizia, etzen emakume gaztea, etzen emakume ederra. Ez zuen ondo kantatzen. Hau, jazta, esan beharra dago, mencionemos al elefante en la habitación, ez zuen ondo kantatzen, ez? Eta ala ere, haupa Maurizia esaten zion bere burua animatzen zuen, eta herriko jai guztietan eta plaza guztietan zegoen, eta gaur egun ere aipatzen dugun eta kontuan daukagun emakume bat da. Osea, Maurizia punki ikaragarria zen. Maurizia zen, benetan, eredu bat, zantzarik gabe. Guk horregatik hartu nahi izan genuen iaz, omenaldia egin genion, eta aurten ordea, Eulalia abaitu argazkilaria aukeratu dugu, nolabait esateko erreferente handia argazkilaritzaren munduan, eta era berean bebai, egia da beti euskal kulturan behar bada disiplina nagusiak badirela musika, literatura, antzerkia, ez da, eta orduan aurtengo edizioa ere bai. Esperimentu bat izango dela, eta hor, evidentemente, arrisku bat dago, ez? Explosión, konkretamente. Eta txarto ateratzen bada zer? Eta zer da txarto ateratzen? Nik humoregilean, gizon humoregileengan ikaragarri beti ikusten dut. Askotan ikusten dituzu, igotzen direla eszenatoki gainera, esan ez prestatu gabe, guztiz improvisatzera, eta bosta sola zaien ez dena,
askiagoak dira. Ez? Eta askatasun hori guk ere bai eskuratu behar dugu. Osea, bosta, sola, zait, txarto egitea, behin. Saiatuko naz ondo egiten. Hori bai. Eta autoexigenteak gara, ze akats bat sortzen dugunean, gure karrera ekin bukatu dezakegu. Guk egin alduguna eta da ikusgarritasuna, tresnak eman, eta baina badago gauza bat dala begirada. Hori oso politikoa da, besteen begirada, eta oso iraikia dago, inork ez dezara pentsa, no, es que a mí no me hace gracia, y ya está, no. Eta hori humorearekin, eta edozein gauzakin gertatzen da, ez? Nik beti gustatzen zait adibide bat jartzea, eta da nik asko miresten dut Brigitte Basaio, eta berak esaten zuen, ez, hitzaldi baten. Dana da eraiki adibidez beldurra, ez? Osea, hemengo norbaitek dauka beldurra hilerri baten goizeko ordu bitan da danak eskualtzatuta zergatik. Noiz gertatu da hildako bat ateratzea, ez da gertatu, ez? Eraikia da. Eta beldur hori benetazkoa da, Benetazkoa da. Gurutzatzen duzu gorputza, tekaz. Baina da eraikia. Eta iruditzen zait humorearekin eta bat gauzekin gauza berdina gertatzen dela. Predisposizio hori oso politikoa dela. Eta horrekin apurtzeko, best bezalako gauzak asko egin behar dira, baina beste gauza batzuk ere egin behar dira. Ez dago gure esku dana, Ez da, aldo ondo zaitez eta lortuko duzu. Ez, parkatu. Ez que sistemaren begirada beste bat da. Eta hor, ja, guk hor ez gara edo momentuz ez gara heldu. Txiko gara. Irautza egingo dugu, jolbaita gara. Baina nola ere gertatu alda, zure lekua, oraindik prestez egotea, ze gizarteak ez dizu ematen eta eman behar dizu, publikoak eman behar dizu leku hori. Eta publikoa, zoritzarrez, oraindik feminista da un poquito. Eta nik ikusten dut, lehen hitzaiten egon gara, espazio politizatu euskaldun horietaz, ez nola zeinen matxistak izan daitezkeen, eta esplotatzaileak, eta... Guiño. Zera, uda honetan, jaso izan dudala sareetan egurra, Twitterretik alde egiteko hausnarketa eta guzti egin duela, oso, piro unos días, aunque sea, zera ikaragarri izan zen, egin nuen txiste txorra batengatik, esan nuen, que me folle chapote, esan nuen eta monbarko gainioke, que me folle chapote, zebida ze enpotratzaile itxura duen tipoak. Eta erori zitzaidana alderdi zonalde, ez alderdi politiko baizik eta, esparru, talde politizatuetatik izan zen ikaragarria, eta feministetatik ere bai. Eta esan nuen, hauako janantea da, ze nik egin izan duan txiste hau oso zarra da, eta lehendakariz muertosek behin baino gehiagotan egin izan du. Izan ere badoka besti bat, esaten duen, que se quiere follar por detrás, aurro solo existiaga. Osea, eta mundu guztiari gustatzen zaila besti hori. Eta inork ez dio sekula ere esan, lehendakariz muertoseko, oie, ez egin abesti hau, ze hau super machista da, ze ari zara sexualizatzen gudari bat, eta ez dakitzen eta ez dakit nor. Hori zergatik? Haiek eskubidea daukatelako hori egiteko, eta eskubidea izan behar dute, abestia hori ikaragarri gustatzen zait, eta beste asko ere bai. Eta esaten, karo, eske gertatzen dena da, zuk uste duzula oso feminista zarela, uste duzula oso eskerrekoa zarela, ezkerretakoa zarela, oso gorria zarela, baina, ez? Emakume batek zeo zer egiten duenean, alako zerbait egiten duenean, hainbeste, gertatzen denean, emakumeok egin beharko genukeen horretatik, hau da, gure hilekoari buruz hitz egin eta hori, baina ez, eta osoarekin albada ere, hortik gertatzen garenean. Edera da, emakumea izatea. Eta oso poetikoa. Zeu sainona dugun. Bai, hortik gertatzen garenean, eta horrekin apurtzen dugunean, konturatzen zara, ez. Hain feminista etzara izango, hain politizatua, hain ezkerretako etzara izango. Humorearen mugak non daude? Audientzia nazionalean. Sakabol txiste. Ok. Begira, liburuan horri buruz hitz egiten dut. Por cierto. Claro, da, liburu bat idatzi da. Eta, hasta la potxola meten naiz da, ez dakit oso ondo. Badago hildo bat, badago ari bat, direz 25 kapitulo, baina da, tira ez dakit nire hausnarketak hainbat gaiei buruz, ez? Eta, gauza askori emoten diet egurra, askori. Halako baten, humorearen mugei buruz hitz egiten dut. Baina nik ez dut humorearen mugei buruz hitz egiten, baizik eta dramaren mugei buruz. Ez dut ulertzen, zergatik ezin dezakean egin fikzio humoristiko bat gai bati buruz, baina ordea bai fikzio dramatiko bat gai horri buruz. Karo, horren esaten duana da, hori humorea egiteko nahi ditudan, askatasun barriña gure da, humorea egiteko, drama egiteko bezala. Ze azkenean igual humoreak
seinalatu, humorea da dramak non bukatu beharko lukeen seinalatzen duena. Humoreak esaten digu non egon beharko liratekeen dramaren mugak. Eta ez aldrebez. Nik ezakite, mesedetxo bat eskatu aldizudan, eskoa eman lasai, gustatuko litzaidake liburua zabaldu eta lerropare bat irakurtzea. Claro, Bale, venga, esan zenbaki bat. Zenbat horri ditu? 155 horritik. 42. 42. orrialdea zabaltzen ari da Nelindane eta horretako esaldi pare bat irakurriko dizkigu. Bere liburu berritik. Hasta la pochola me tienes. En 2021 la consteladora Graciela Campo Vara protagonizó una polémica al decir que la mujer violada no es una víctima, eligió ese destino como parte del proceso de sanación del sistema familiar. Detrás de una violación hay una dinámica inconsciente familiar oculta que trata de poner orden y equilibrar el sistema familiar, que es la forma magufa de decir, si te han violado es porque lo ibas buscando. Varios colegios oficiales de psicología mostraron públicamente su rechazo ante estas palabras, bla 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 bla. Hau da, konstelazio familiarrei buruz hitz egiten dut, eta esatot kontuz magufokeria honekin. Eta bueno, Aneba, eskerrik asko gurekin partekatzearen tartetxo hau, nik uste dut okupatu genezakela Bizkaia Irratia eta asteburu pasa baten egin hemen, sartuta, hurrengo ediziorako. Ekarri aurrun batzuk eta ja. Bai, Garagardo kata sartuko dugu podcastaren barruan, podcasta egingo dugu, Podcasta egingo dugu. Oso gutxi egin dituzu, Lehengoa delako. Hori da, hurrengoan txiste gehiago. Peña, mila esker.